Kaixo, anepenaz eta erakutsiko dutzu edaz bi pauso berri. Let's go! Bat, hasiko gara eskumako hanka eta eskuarekin aurrera eta atzera ka. Gerriarekin bera. Hartu aurrean, xa. Egin alda beste aldera, bai, xa. Bi, eskumako hankarekin joango gara aurrera, egingo ditugu 3 pauso, eta eskumako eskuakin joko dugu gerrian, beste aurrean, 1, 2, 3, eta egingo dugu slai atzera eskerreko hankarekin, egiteko kambio, eta eskerra, xa. Beti bezala pausonek aldira kombinatu, eskumara, eskerrera, askarrago, astiroago, nahi dozuen bezala. Goazen musikarekin! Primera, laizter pauso gehiago.